Hau ba, kira naiz eta bideonetan piztiaren begiak liburuari buruz hitz egingo dizuet. Hau, hiru pertsonei nagusi ditu. Lehenengoa, da Silva, polizia izan zena. Baina negozio ez oso garbietan ibiltzeagatik postua utzi behar izan zuena. Bigarrena, kartzelatik atera berria den Xavier. Eta hirugarrena, Jon, noren emaztea eta alaba istripu batean hil egin ziren, 10 urte lehenago. Hau, kontatzen dizkigu Jonen aleginak, kasu horri buruzko egia bilatzeko. Eta galdituko jazu ez zuen buruei. Zergatik 10 urte beranduago. Ba, orduan izan zelako garaia, gutu misteriotxu bat iritsi zitzaiona. Esan ez zura ez zela istripua izan. Baina horri buruz, informazio gehiago bilatzeko, liburua irakurri beharko duzue. Misterio gustatzen bazaizue, hau benetan gomendagarria da. Behin hasita, ezingo diozuelako irakurtzeari utzi hau bukatu arte. Eta hau izan da guztia gaurkoz. Hurrengo bidera arte.